Beste kontu batzuk, eta hezkuntza gai buruz hitz egin nahi genuke izan ere, etorkizuneko irakasleei metodologia eta tresna berriak irakastea eta ematea dauka helburu hezkuntza goiztiarreko laborategi berriak Euskal Herriko Unibertsitatean. Lehen haurtzaroko heziketan sakondu nahi da, 2 urte arteko umeak gurean, 10-bederatzi bintzak gainera, eskolatuak daudelako, 2 urteko abintzat eskolatuak daudelako, eta haientzat oso erabilgarri izan litezken tresnak dira, irakasleek hartuko dituztenak, metodologiak ere bai, eta nolabait ere, haurtzaro ulertu nahi duelako laborategi honek, haurtzaroa zer den. Elena Erran, hezkuntza goiztiarreko laborategiaren arduraduna da, eta irakasle doktorea, egunon, Erran Andrea? Egunon, ala. Esaiguzu, nola egingo da lan laborategi horretan? Printzipioz ideia oso simplea da. Ikasleak etorriko dira beraien irakasleekin, eta hemen eremu praktikoa da, orduan jarduera praktikoa burutu behar izango dituzte. Zaintza desberdinetako esparruak daude antolatuta, eta horretaz aparte, eukiko genituzkenak izango lirateke jolas eremuan, ere atxean dagoena, eta horren bitartez, galdu egin dut, barkatu. Horren bitartez, egin ahal izango dugun izango da, ikasleek, etorkizuneko ikasle horiek, egin ahal izango duten izango da, praktikan ikasi, teorian ikasten dana, zentroetan ikasten dana, euren izaera profesionala alden enean behintzat findu, behar den esparruan ere kokatu, testinguru, txikitsuak ezke, esaten dugunean ume txikiak, 0-3 urteak dira umetxoak. Ume batzuk eskolatzen ditugu 4 hilabetekin. Orduan, umeak eskolan izaten dugunean beti imaginatzen dugu umean nagusiak, gure umeak dira oso txikiak. Bai, eta askotan gure sentsazio ere bada txikiegiak direla eskolara joateko, ez? Oso umetatik eramaten ditugula, eredu aldatu da, ez? Eta nolabait ere, zuk ezi beharko zenuke, lehen behintzat etxean ez zen aurra, beste batzuen eskuetan uzten dela ere, ez? Eta horrek konfiantza sortzeko bidean ere pentsatzen dut, laborategi honen lagunduko diola, gurasoari berari ere. Hein handi batean baita, lehen haurtzaro 0-3 urte bitartekoa da. Guk hemen, antolaketa daukagu alde batetik 0-2 eta gero 2-3, baina lehen haurtzaroa 0-3 da. Eta horietan ezaugarria dira desberdinak. Umea bere familian ezitzen denean, oso testinguru ezaguna da, konfiantzazkoa, harreman sendoa, segurua, aurrezatekoa. Karo, eskola eramaten dugu, eta egun baten dago norbait, gaixotu egin da bestea, ez da izer pasatu dela, beste ume batzuk ez ezagunak eta direna daude. Hau da, baldintzak izan daitezke batzuk edo ez, eta guri interesatzen zaiguna da, baldintza horiek ezagutzea, egokiena direnak ezagutaraztea, zelan jorratu beharko lirateken, zelan aplikatu ikerketak adierazten diguna guzti horren inguruan, eta horretarako egin izan dugu, sortu izan dugu esparru praktikoa. Eta esparru praktiko hori, orain ikusten ari gara gainera irudi batzuetan ez, jolas eremua ikusten ari gara, nik uste dut dagoeneko aurre eskola zein eskolaetan, 2 urteko geletan, dagoeneko badauden esparru batzuk eta eremu batzuk direla, orduan, oraindik ere erabat prestatu gabe dauzkagu profesionalak, eremu horietan trebeziaz eta tresna egokiekin eta metodologia egokiekin aritzeko? Ideia da, ume txikiekin lehen esan dudana, egiten dugula nagusiekin egiten dugun gauza berdina, erakatsi egiten diegu. Eta ume txikiari ezin zaio gauza pila bat erakatsi berak egin bitarte, esan nahi dut. Gela baten, aurra hasteko oinez, esparru fisikoa da antolatu behar dana. Ezin duguna egin da, erakutsi zozer, bai? Esan nahi dut eskutik ebatuta, edo danadalako egoera batean arraroa den umearen zako. Ordan, gero, gela horretan egongo dira 8 edo 12 ume. Esan nahi dut, etxean bat bakarrik dago. Orduan, baldintza batzuk izan beharko lirateke oso desberdinak, errespetu barnean, harreman afektibo sendoa barnean, zaintzak asetuta barnean, bai? Ordan, hori nola egin daiteke esparru profesional batean, gela batean. Hori da, behin eta berriz landu behar duguna, argitu behar duguna, zailtasunekin, maila desberdinekin, arreta goiztiarreko arazoak ebatzi alizateko alden enean, detektatzeko alden azkarren, baina beti ere umearen bilakaera errespetatuz.
bai? Zeren umea jaiotzez ikaragarrizko gaitasunekin jaiotzen da, eta sarri askotan horiek ez ditugu errespetatzen. Gero atzera nahi izaten dugu berreskuratzea eta jardurako gaizkiari gara, bai? Eta heziketa horretan, eta profesionalen aldetik, ezagorri nagusia horrekiko zein da? Askatasuna ematea umeari talik eta oztopo txikinak eta gutxinak jartzea, hori izan liteke? Bueno, lehengoz askatasuna baino da autonomia. Gero eta autonomoago bihurtu behar da umea, naturari jarraituz, hasiera batean dependentea da, soldu gabea dalako, baina purka-purka bere autonomia jorratuz joanez gero, autonomoa bihurtu daiteke, eta hori litzateke helburua. Errespetatuz, hau da, bere parte hartzea izango litzateke zinbestekoa, eta horrek zer esan nahi duena da, edozein zaintza, edozein eskaintza egiten eta zaionean, bere keinuen bidez erantzunan zain geratzen garela ezer egin baino lehen. Bai? Umeari denpora emanez, eta berak parte hartzen eta bere erabakia hartzen, naiz eta txikia izan. Pertsona bezala tratatzea da. Esaten dugu, ez, guk pertsona bezala tratatzen dugu, nagusi bat izango balitz bezala, badaki jende askorentzako oso arraro egiten dela, oso harrigarri, ez da? Ba ez, hori da irizpidea. Eta denbora nahikoa badaukagu. Errespetua, autonomia hori bateko umeari denbora nahikoa badaukagu. Denbora ematen ez duguna. Ba, euki beharko, bestelan gure komunitatean izugarrizko tasa altua daukagu, konparatuta aintzindaria gara estatuan, hezkuntza goiztiarrean. Orduan, edo ondo egiten dugu, edo kontu zibili, zeren horre gauz asko jartzen dira martza lehenengo urte horietan. Espeziaren prototipoaren adina da. Orduan, edo gauzak egin behar dira, egiten dira, edo bestelan jai dugu. Bukatzeko, Erran Andrea, zenbat profesional eta zenbat ume espero dituzue, zuen gela horretan? Ba, espero dugu denbora gitzi barru minor bat, espezialitate bat izatea zerean, aurrezkuntzako tituluan graduan, eta horren arabera 200 bat ikasle espero dugu. Aratago ez dakigu zenen. Printzipiozoik izango lirateke graduan matrikulatuta daudenak. Aratago beste plan batzu daude, baina oraindik ez dugu zehaztu. Ezin dizute zehatzera. Gertu-gertutik jarraituko dugun egitasmoa da, ezen ere kezkatzen gaitu, ez? Guraso garen behintzatera kezkatzen gaitu, ez? Gure seme-alaben autonomiak eta askatasuna esaten nuen nik, eta euren heziketak eta hezkuntzak eta euren nortasuna garatu dezatela, ez da lagundi ez egun ez, euren nortasuna behar den bezala garatzen hori delako garrantzitsuen eta kontu garrantzitsuenetakoa. Horixe. Elena Erran, eskerrik asko, estimata dago, bestat arte. Ez dago zerbaitek.